Neure gau ikusgarrian, gizaseme antzeko bat ikusi nuen zeruko hodeiretan etortzen. Gizon zaharra hurbildu zenean, Beroni aurkeztu zioten. Agintea, haintza eta erregetza eman zioten. Herri, nazio eta hizkuntza guztietako jendeak zerbitzatzen zuen. Haren agintea betierekoa ez da inoiz bukatuko. Haren erregetza ez da inoiz hondatuko. Jaunak esana. Apokalipsia liburutik. Grazia zuei eta bakea Jesukristoren partetik, testigu leiala hilen arteko lehenengo piztua eta munduko erregen buruzagia denaren partetik. Maite gaituenari eta beriodola zure bekatuetatik askatu gaituenari, jaiko bere ekarentzat, errege eta paisten herriekin gaituenari, haintza eta agintea gizaldi eta gizaldietan. Amen. Ara, hodei artean dator, denek ikusiko dute, baita zulatu zutenek ere, eta lurreko lehen guztiek hiletan egar egingo dute harengatik. Bai, amen. Hau dio jaunak, ni naiz alfa eta omega, baden, bazen eta etortzen baden da. Ahal guztiena. Jaunak esana. Jauna zuekin. Jesukristoren ebangelioa San Joanaren liburutik. Aldi hartan Pilatok esan zion Jesusi, zu zara juduen erregea. Jesusek erantzun, zure kabuz galdetzen didazu hori, ala besteek esan dizute hori nitaz. Pilatok esan zion, juduo tenaiz bai. Zure herritarrak eta apaizburuek ekarri zaituzte nigana, zer egin duzu? Jesusek erantzun, nire erregetza ez da mundu honetakoa, nire erregetza mundu honetakoa balitz, nire jendeak borroka egingo luke, ni juduen eskuetan ez erortzeko. Nire erregetza ordea ez da egingoa. Orduan Pilatok esan zion, beraz, errege zerazu. Jesusek erantzun zion, bai, errege naiz, zuk diozun bezala. Honetarako jaio eta etorri naiz mundura, egiaren testigantza egiteko. Egiaren adenak entzuten du nire ahotsa. Jaunak esana. Bai, errege naiz. Hoixe da, Jesusek Pilatori erantzun dagoa. Eta hoixe da gaurkoan ospatzen ari garena. Jesus errege dela. Mundu hontakoak bezalako erregea ez, baina mundu hontakoak baino askozaz ere handiagoa da Jesus. Bere handitasuna ez da adierazten mundu hontako erregeek adierazten duten modura, baino haiek ez dira ezer Jesusek ondoan. Pentsa dezakegu historian
denek bildurra eukitzen ziretenak eta denak liluratuta bezala uste zutenak. Baina haien esan genezake errebeza garaia, egin garaia, akaso urte batzutan gehiagotan iraundu, bestetan baina denena bukatu da, desagatu dira. Gaur egun apenas inor ez da akordatzen egitaz. Akaso historiako libururen batek, historiadoreren batek bere tesia egiteko holako gutxi batzuk akordatzen dira, baina egongo diran enperadorerik eta agintaririk handienak ere denak ahaztuta daude, edo ia ahaztuta daude gaur egun. Eta gaur egungoak ere urte batzuk barru hala izan da. Gaur egun munduan daude potentziak eta agintarik eta importante guzti horiek desagatuko dira. Baina Jesus beti hor dago. Haiek baino askozaz ere gehiago delako. Eta besteek haien esan genezakeen ejerzitoak, gaur egun misiak, edo dazkaten armamentuk, edo dazkaten arropak, edo dazkaten ereko guzak, aztero izango dienak, horiekenak erakusten dituzten, haien handitasuna horrek ere ulertezaren. Jesus ikusten dugu, burutzean zintzirik, buruan arantzazko koroa duelako. Eta hain zuzen ere, nahi du Jesusek gure bihotzak maitasunaren bidez konkistatu. Ez du nahi guk bere aurrean ikara sentitzea. Nahi du maitasuna sentidezagula bere aurrean. Horregatik ere, beste mundu ontako errege, baino askozaz ere handiagoa da Jesus. Gainera, bere erregetza ez da, esan genezake, geografikoki leku konkretu batzutan mugatzen, edo kulturalki, edo Jesusen erregetza unibertsala da. Unibertsaltasuna eta Jesusek ulertzen dut, egizak ere bai, ez da kosmopolitismoa. Baizik eta unibertsaltasuna da leku bakoitzean sustraitutako, errotutako errealitate bat, baina denak dira jangoikoarentzako atsegin. Mundu diren kultura, hizkuntz, ohitura, horiek denak jangoikoaren aurrean erabat dira. Eta horregatik denen erregera. Kultura eta hizkuntz guztietan Jesus errege dugu. Bai mundu honetan, bai unibertso osoan ere. Beste planetatan ere eratuko balira Martzian ere Jesus ere errege izan ditzateke. Bera delako denetan handiena. Eta bere erreinua mundu honetakoen antzekoa ezberdina da, askoz azokea da. Aipatzen dugu egia gaurko ebangelio honek. Askotan mundu honetako botereek gezurra edo engainua erabiltzen dute, jendea horrek ere kontrolatzeko, edo Jesusen erreinuan egia, justizia, maitasuna, elkartasuna, horiek dira Jesusen erreinuko ezaugarri nagusiak. Eta azkenik, gauza asko esan daitezke, bat aipatuz bukatuko dut, eta da herrien arteko elkartasuna. Jesusen nahi du denok senide senti egitezela. Ez ezagula herri batzuk besteen kontrako borrotorik, edo menperatzeko borondaterik edo horrako sentik. Nahi denok senide senti egitezela elkarretatuz, errespetatuz. Eta bere erreinuak ere ezaugarri dauka. Eskatzen dugu da, baita gurean esaten dugu bezala, bere erreinua etorgarria guregana. Bere ezaugarria gure bihotzenako, gure etxeetako, gure herriko, mundu osoko eta unibertso zabaleko benetako errege.
Egin dezagun motorik. Betiko guztiak egiraz, jarratu behar duzu jauna